Markel Alberdi, nork esango zozkun? Bueno, jendeak ez daki, asko ez daki. Ez dakite, bai, bai, hasi da ya. Hasi da ya, bai, lasa. bueno, gaur, martxua 2018, baina hori, komentatzen doan, ez da? Jendeak ez daki, baina guk, batxillerra, alkarrekin ikasi ginen, bueno, alkarrekin zeu teknologiko, neokumanistiko, baina batera ingin. Toki berdina, bai, bai, eta gero ez daki, gero batak irolian, bestia komunikabideetan eta azkenean amen gabiz. Jo, eta ze politxa eta, bizka, dikuz puntua perspektiba ontatik, ez da, atzera botatzen dozu, ja urtia pasadea, amar urte, bai, amar urte justo, amaz urtekin hasi ginen unixan, eta zenbat eta zelan aldatza bizitza, ez da? Hombre, bakoitzak bere bidi hartzen dago, ez? Beran guztuak eta beran bizitzan undidoian eta azkenean ba hori, gujarra itxu dugu bakoitzak bere bidei eta bintxe berriz toki berdinean. Gaurko eventua oso importantia, bueno, Eibarrek bueno, bultzau dauan ekimen eventu honi, ba, bueno, oi hartzun importantia emoteko, bueno, kirol eliteko munduko, kasu honetan Euskal Herriko, deportista kirolari oso importantiak etorri sarie. Es importantia, bueno, baina izan sarie, eta sarie, ondiokan, riora edo zein ez da juten. Jo, zelako importantia, tio, olako eventuei, eta kirolai, baina sobre todo, eta geixen bat euskerai, alako garrantzisa emotia, ez da? Bai, nik lehen esan dute, bai, ez, azken nian tresna ondioa da kirola, eta bueno, ni referente bat izan nahi zen edo ez, ba bueno, batzuntako bai, bestatzuntako ez, baina bueno, nik behintzat horre bai aporta balgo dut pizka da alegintzen nintzen, edo hori bain alegintzen nahi zitzen, ez? Orduan, ba bueno, olako ekimenak, ba baiak ebai, bai Eibarre, bai Kiroli, bai danok eta itxen bat dugu bazenean, hori dain behar duguna, ez? Ba, bide berdinean jun, eta eski gizan zan bat oso garantzitsu bat ikusten dut. Hombre, onarteltzeko lankarga importantia esan da, entrenamendu karga, ordu morduak sartu dituzte, dituzuek asontan zeu bai, bakit ezagutzen doalako zeure kasua, Markel. Azkenean, onja urtia pasata, zelan baloratzen dozu, zelako balorazio bat itxen dozu? Pasau dian bueno, urtiak kontuan hartuta, hausunarketa txiki bat itxen. Bueno, otzian inda, bueno, a ber, kirola, ba hori, ez? Beti nahi izan duten zerbait izan da, eta nire helburua ez iran jokuak, eta heldu naiz, baina ez iran nire helburu hori esan. Baina, bueno, hori, kirolak gauza asko ematen dizkizu, kendu bai, asko, hori argi dau. Baina, bueno, bagoitzak balantzain bihar dago, sakrifizioak egin, edo zer lortzian nahi dozun, eta, bueno, niretako politxena izan da, nire ilusio baten bila jutia, ez? Gero, bueno, ointxe tokatzka eta beste gauza, dala nire bizitza berriz bideratzia, eta hor zinagir, baina, bueno, bintzate, ni oso arro nahu, nire helburuen bila jona izelako. Eta ikusi dugu, eta, bueno, ja, behatzia dira, afaltza jomogaz? Hombre, nik kristango ziraka, así que afaltza. Bueno, zeuk, nik Eibar ezagutzen dut, baina, bueno, gaur zeuk aukerauko duzu taberna, jatetxia. Eta, bale, perfecto. Eta jomogaz, ja. Jatetxia, igual pintxua gozo zen. Bueno, placer bat, Eibar sale guztixoi, eta upa Eibar, eta gora Eibar. Olida. Apai, plan de Markel.